Zuk pentsatu bitartean, erantzun zuzena idatziko dut. Denborazkoak. Arte, bitartean. Kaixo, dena ondo? Aurrera ba. Gaur, aldi berean egiten dituzun eguneroko ekintzak aipatuko dituzu. Goizetan, lanera joateko autobusa hartzen dut. Autobusa etorri arte, irakurtzen egoten naiz geltokian. Eta bidean, lantegira heldu bitartean, musika entzuten dut. Ezin dut autobusean irakurri, zorabiatu egiten naiz. Bideo zati honetan, bilobak amonari galdera bat egingo dio, eta biek aldi berean erantzungo dute. Berriz galderak? Bai, baina gaur galderak niri buruz. Primeran gustatzen zait. Amonak ondo ezagutzen nau, ikusiko dugu. Ea, bota galdera. Zein da nire kolorerik gustukoena? Nik erantzun zuzena idatziko dut bitartean. Badaki. Ea, prest? Bai. 1, 2 eta 3. Urdina! Oso ondo, Amona! Aldi berean gertatzen diren ekintzak kontatzeko, 2 egitura aztertuko ditugu. Bitartean eta arte. Bitartean egiturak, ekintzak irauten duen denbora tarteari egiten dio erreferentzia. Adibidez, telefonoz hitz egin bitartean, alde batetik bestera ibiltzen naiz. Hau da, telefonoz hitz egiten ari naiz, eta aldi berean, alde batetik bestera ibiltzen naiz. Arte egiturak ere, aldi berean egiten den denbora tarteari egiten dio erreferentzia. Baina, ekintzaren bukaera markatzen du. YouTubeko bideoak bukatu arte, aldaketak egiten aritzen naiz. Hau da, aldi berean egiten ditudan aldaketek, bukaera noiz izango duten aipatzen da. Denborazko bitartean edo arte elementuekin, aditza partizipioan erabiliko dugu. Beraz, hau da egitura. Aditza partizipioan eta gero bitartean edo arte. Adibidez, filma amaitu arte geldi egoten naiz sofan. Adibide honetan, amaitu da partizipioa eta arte denborazko egitura. Beste adibide bat. Dutxatu bitartean, abestu egiten dut. Dutxatu da partizipioa eta bitartean denborazko egitura. Kontuan izan, arte eta bitartean egiturek ez dutela esan nahi bera. Artek ekintzaren amaierari, alegia filmaren amaierari egiten dio erreferentzia. Bitartean, erabiltzen denean, ez zaio ekintzaren amaierari erreferentziarik egiten. Dutxak irauten duen denbora tartea soilik aipatzen da. Lagundu orain, hutsuneak betetzen. Telefonoan nagoen tartean, zer egiten dudan kontatu nahi dizut. Arte, ala bitartean. Telefonoz hitz egin bitartean, alde batetik bestera ibiltzen naiz. Filmaren bukaeraraino nola egoten naizen kontatu nahi dizut. Arte, ala bitartean. Filma amaitu arte, geldi egoten naiz sofan. Dutxan nagoen tartean, zer egiten dudan kontatu nahi dizut. Arte, ala bitartean. Dutxatu. Bitartean, abestu egiten dut. Aldi berean gertatzen diren ekintzak adierazteko, arte eta bitartean. Arte egiturak, aldi berean egiten den denbora tarteari egiten dio erreferentzia, baina ekintzaren bukaera markatzen du. Bitartean egiturak, ekintzak irauten duen denbora tarteari egiten dio erreferentzia.
Laster arte. Agur!